Gorka Sorraren zorionak zure bigarren garaipena. Ia zenekin zuzan bizikleta bat duela urte bete, eta begira guain Euskaldun txapelketan eta lehendakari txapelketan garaipenak lortzen ez da bapatekoa, lan ona egiten ari zarelako, gaurko egunare postekoa zuretzat. Bai, esan dezun bezala, espektatika asko gabe hasi nun urtea, baina bueno, ikusi eta hasieratik hortxe aurren ibil naizela aukerakin eta konfiantza hartzen juneiz urte bukaran, urten zehar eta hoxe lanakin aidia iatzen. Gaurkoa nola junda? Gorra, demuzin azkar jungea eta terrenoa oso gora beretxoa zen eta demuzin ematen jun behar zen, desgaste handikoa eta olako terrenoa nahi ondo etortzen zait. Eta, demuzin hor ondo kolokatu da junaiz, kortetan sartzen junaiz eta azkenen 3 aiatu gara eta sprintan. 3 iritsi zazte, bi Tolosar lehia astua egon da. Bai, urrutitik joet eta ikusten nintzen, ez zala inor paren jartzen, baina hor bukara Iñakin errueda ikusi ondoan eta juistu, baina azkenen lortu dira baztea eta oso guztua. Oainik aste batzuk egatzen dira demoraldia bukatzeko, zer espero dezu? Garaipen honekin, konfiantza askokin. Guain urrengo astean buelta bat korritza goaz taldeakin Italia, gero buelta Valentziare iteko asmoa eta gero lehendakariko azkeneko karrerak hemen, así que denborako azken txampa gogo askokin. Zorionak. Eskerrik asko.